beti aipatu egiten da Guggenheim Bilbao efektuarena eta bestea, eta zelan museo horrek Euskal Herriko arteak jarri dauen nazioarteko mapan, eta holan, baina izatez diagnostiko hori esan dezakegu ez dela, okerra edo ez dela, okerra dela, ze izatez apur bat arte garaikidea Euskal Herrian egiten zen edo egiten den arte garaikidea apur bat mapan edo munduko kontestuan edo gizarte globalizatu honetan edo mapan jarri zauena artelekun egindako urtitako lana izan zen. Donostian egoan, Donosti ondoan edo auzo batean Loiola auzoan egoan arte zentro bat zen, 80. hamarka, uste 86an, 87an sortu zana, eta 2014an edo zarratu zana, beraz, ibilbide luze izandako arte zentroa. Gaur egun, hortik mundu mailan edo lanean dabiltza zen artisten belaunaldi hori. Eta hor doguz, Itziar Okariz, Jo Mikel Euba, Zer Mendizabal, Ibon Aranberri, Sergio Prego, eta bar luze bat, ezta? Eta artista horiek hasi ziren, lehen aipatu duen moduan, horre guztiak batu egin ziren artelekun 80. hamarkadan Txomi Badiolak eta Angel Badosek antolatu zau izen tailerretan. Eskulturaren olako tradizioa eta espazioan lan egiteko kontzientzi hori, eskulturatik datorrena, naiz eta eurotaritoko asko, ez dakite igual, performantzea edo bideoa landu, edo lenguaia edo idazkera lantzea, eta baita be ikuspegi kritikori aipatuko neuke. Historiagatik edo, historia gatazkatsua izan dena eta ondino badala, badaukagula olako kritiko edo ikuspegi kritikoa mantentzeko ohitura eta lo ez gelditzeko ohitura, eta uste dut igual eskertzekoa izango zala hori ez galtzea, ezta?